Ondarruri ingura deutzadaz, 6 bertzo eta 7 berba, bere jentea, bere giroa, euskalkia, enfin, jerga. Hemen hartuan hainbat bainu, ta egina hainbat juerga. Ondarru gora, ondarru bera, bai baina ondarru zer da. Euskal kostako sekretua eta azkeneko erreserba. Gipuzkoan ta Lapurdin dabiz, turismoaren menpeko, bertakoek ezei daukiela, arnazarik bizileko. Horren ondoan ondarrutarrak, baizago zela ederko. Eibartar eta bilbotarren bat, baino ez danatarteko. Nahikoa txintxinez eukienak, lekeitiora joateko. Herri handia dugu ondarru, herri oso singularra, kastandikoa maitagarria eta apur bat zatarra. Txartzat hartuko zenduen baina, ez da inungo ez beharra. Ez da sarik ez turismo jomik, ez alkilerren marmarra. Ostalezkoa ez izatea, da salvazio bakarra. Ederregia alperri galtzen data maitearen maitez, Lonely Planeten gomendioez eta Facebookeko laikez. Bada ez bada ondarrutarra, atento ibili zaitez. Zumaia eta Gaztelugatxe, ejemplua izan leikez. Kirmen Uriben novelak bai baina, pelikularik ez. Igual portuan serion bat bai, trama beltzen begiradan, kanpoko ontzi pelagikoak, atako terriko pandan. Bada espadako label konservak, eskupekoak hiladan. Baina ez dakit segidu edo, bertan isildu badan. Biarra gertu gura ez badot, bale artean Kanadan. Ez dakit entzun egin dodan edo, irudimena etezan. Baina marineleguna ez da ona hasteko ofensan. Azken bertzoan topa egitea, gura dot esanak esan. Ondarru eta ondarrutarrak, luzaro bizi daitezan. Ta bere derrez eta zatarrez, urtero batu gaitezan. Azken bertzoan topa egitea, gura dot esanak esan. Ondarru eta ondarrutarrak, luzaro bizi daitezan. Ta bere derrez eta zatarrez, urtero batu gaitezan.